Badatorra benduaren 21a, San Tomas eguna, ona zortzi datu taloaian artean entzuteko. Euskal Herriko hainbat herri zein hiritan ospatzen da, Bilbon, Lekeition, Azpeitian edo Donostian adibidez. Baserritarrek baserrien errenta ordaintzeko zuten epearen azken eguna omen zen, hirira jaitsi behar zutela probestuz azoka jartzeko baliatzen zuten aukera. Horregatik heldu zaigu azoka antolatu eta baserritar itxuraz jantzeko ohitura, soinekoa, txapela, abarkak. Askok Santo Tomas esaten badiote ere, Euskal Zaindiak Santo Tomas adiera lehenesten du. Txerria da eguneko protagonista, ohikoa da txistorra taloa eta pintxoak jatea, Arrasaten txerri dantza ere egiten dute. Txerri handiak zozketatu ohi dira, maiz 350 kilotik gorakoa. Arrasaten egun bat beranduago ospatzen da abenduaren 22an. Bertako feria zaharrena dela esan ohi da. 1351. Baimendu zuen Petri lehenengoa ankerra Gaztelako erregeak. Bertako Meatzerreka auzoan ospatu ohi zen feria, baina 1727an bi pertsona labankada zil zituztenez, hirigunera leku aldatu zuten bada ezpada. Ondo pasa!